zurat, aldudetik gelizondorat. Gaten zen baztango laboraria. Igandean ospatuko dute Nafarroaren eguna, Baigorrin, Nafarroa Beherean. Festa horren karietaran berriak Joseba Otondo baztango alkatean eta Jan Michel Kostarat Baigorriko auzapeza bildu ditu. Etorkizuneko elkarlanak eta harremanak sendotzeko asmoak izan dituzte izpide elkarrizketan. Elizondotik Baigorrire eta 25 minutu etortzen da. Gero, oida, errepidea Franco bihurria da eta ez da kaso munduko errepideko berena ez. Baina 25 minutu Elizondoko plazatik Baigorriko herriko etxerat ez orduan. Denbora tartian aldetik Franco hurbil. Eta bueno, beti izan dugu harremanak ez. Akaso azkeneko urtoketan pitxeta paldu dire, bueno, azkeneko hamarraldioketan, naiz beti mantendu diren jenden arteko harremanak, ez? Igual, ba, kirol kontuengatik edo lan kontuengatik edo eta bertsonizetan jendakiek tugulekoz. Hau da, ba, denboraz, haunitz ziren, baterak bertzeat ezkontzen zienak, lehendabiziko mundu gerratik ere, ba, iesi, torri zienak, egualderat, eta hor badire gure aitetxien edo amatxien ez da gizer, eta bagizer, eta hola. Eta beti jendakiek izan dire, eta bueno, beti tratua familien artekoak ere bai, ez? Gero, hoi modu antolatu batean administrazioen artekoan eta orai arte baderen ez daman. Hortugu, ba, eremu administratibo desberdin batzuk, eta horren bakotsak jotzen du beria antolatzerat, ez? Eta pixke funtzionalki bere inguruoi antolatzerat, gainetik gauzek hola aldu direlakoz eta aldike zaila eskema horietaik atratzia, ez? Naiz gero, begi bistakoa den, elkarren artean gauza honitz badirela iteko, eta guk dudik ez dugu, ba, hemen Baigorri eta Baxi Nafarroatik ikesteko ere bai. Hemen txen, bueno, inala handi bat indelakoz, ez, pixket, herriok beren bidea harpatzeko, beren bidea iteko, garapen ekonomiko, garapen sozioekonomikoan aldetik, ez, pixket, laborantxetik eta indiren inalak, igual aski ez da izen, baino gure inguru hortan indenei buruz, gurean, nagusien eredua da, utxin duen eredu produktibo bat, nekazalgo laborantxa mundu hortan, bidik ez duena, agortu dena, krisien dena, eta hemen berriz, bueno, bertze indar bat eta bertze ahalmen bat izan da ez iteko ez, guk uste dugu gaunitzen dugula ikasteko, eta ikastez aparte ere elkarrekin gauzak iteko. Horretako Baigorrikin eta baiara guzionekin harremanak indertzia bai ekonomian, bai soziedade mailan eta baita tortzen dien gainako guztietan, kulturan edo gainako guztietan arron garrantzitsua da, historikoki harreman handi izan dugu, pentsa orduen akasetzen errepideki izain ere, baina bizimodu bertze bat zen, eta, bueno, gaurden egunean ez, behar bada bizigara zakurren purdirat behire, eta gauza gara ez da gindora ino gateko haste buru pasa, eta berriz, xeru metrotan dagoen mendilepo bat eta errepide bihurri bat aitzakia dugu batetik bertzeat ez urbiltzeko, ez? Guk hasteko pixkat, bai badu bi urte hemen girela, erriko etxean, nahi ginuzke pixkat gauzak bultzatu, horri buruz hasteko abiatia dugu proiektu bat hor trail estazioko proiektu hori, eta pentsatzen dut, bai, mendiko gure amantaila balimada mendia, jende hori karraziz menturaz zendako ez, eta bastaneko mendigara buruz egiten aldela zerbait, eta bultzatu hemen goxokoa, hortan idai bat on bat idela diote denek, baditugu beste proiektuak hemen berian Baigorrin. Langone bat nahi dugu plantatu, horire, eta zendako ez, ostion eta bilkura bani nintzordu bat eta eskaintzen naukute formakuntzako zentro bat muntatzia hemen eta ideketzia ba egoaldeko gazter eta buruz arteko ofizialeko ez dakit plantan ezartzeko zerbait zu. Binen, bon, horire ez dakit txusen nola iten alden zenta bada atximen behar da zentro bat edo gune bat aski handi bat handia horrengatik ikarrazi dugu aldudeko auzapeza. Harek hek badute binen, dena berritzeko baita, dirua beharko da olako gauzaten muntatzeko. Itzen zat, bon, elgar landuz hola eginen dugula zerbait, binen, horre diruak du manatzen, diruan partetik hasteko
hola, gazteri buruz, ez dakit nondik ginen diren, menturaz, badira ondotan aski interesetak izaiteren direnak, baina zendako ez planta horako gauza. Bai, hor nik uste, orai gutxi, Nafarroa berriz ere sartu da, Akitania, Euskadi, Nafarroa, Euroeskualde hortan ez. Eta hor beti tresna bat izanen da, bueno, modu nolapait ere, juridikoki babestu batean gauzekin analizateko, behar bada horrek gehiago pentsatzen duen neurri handiagoko batean edo makro batean, eta baina horiek seguro gero egunderokoan eta gauza txipietan kusiko dela ez. Horei hartio, harremanik, harreman nahi bezain azkarrak izizatea, bueno, gobernuen ardura bada, baina baita ere bi herritako jenden ardura, ez? Beti bertzenaz jokatzen dugu ez, eta nausiek eta goitiko horiek eta trabatzen dakute dena, eta, bueno, ala da, neurri batean, baina bertze parte batean, beti, bueno, herritarrek hor dugu aukera, ez? Gu pres balen badugu, sinesten balen badugu, goitiago norre gonta ere, gauze batzutako muga izanen dugu, baina bertze gauze batzutako ez dakute egun den mugatzen balko. Eta behar bada, nik uste pasatu dena, da, bakotxak, soera, bertze, hoi da, aizten aipatzen dena, elkarri bizkarremanik egon izan garrera. Bai, eta bada ordu berriz ez, elkarri aurpire edo muturrera biretzeko. Eitu izen zat, bon, Nafarroari, Nafarroaren eguneat behar giruela denak bildu, iparaldetik, egoaldetik denak bildu, eakutsi nahikeri hori badela, eta nik hori erten ginen, salauntan tipiei da ez ditugu denak okatuko, baina araize, ala izain da, beharko dugu gune aski handi bat atxeman izan giten denak hor egun hartan eta elgarrekin bazkaiteko, pasatu zeparatzeko gumonon bat eta segitzeko hola arremanetan eta ara. Aian ertatuko da olako. Gero errilko argo handiari buruz behar gauza da. Ordion ikusten nahi gira obedugula ezkontzea nahi dut, erra nahi dut, eta erri handi horiekin ezin eta hemen Baxa Nafarroko elkargoekin zen, eta gero beharko dugu lanian nahi zen elgarrekin, dirua handa, emeki nahi ginuzkiek buskat alda diten gauzak, neke dira gauzak, ez dira, ez gituzte biziki onokoan hasteko iduri launtzen, ez du dira kontra gana iso bera, baina beharrik lotzen gira, borrokatzen gira, eta hola, menturaz, erakutsiz ez gira ados eta anitz gauzetan, segituko dugu. Herria buru eta bihotza da, eta ala baldin bada, ala bizi gaitezen eta ala sentitu dezagun, ez? Euskal Herria hor dugu, ez? Hor izan dugu, hor dugu, eta hor izanen dugu, eta hori da. Arguntatu, ez?